autozalentzat hauxe da benetako paradisua. Bai, paradisua benetan, hori, kotxeak gustoko dutenentzako oso aproposa da, ona etortzea, ez da? Eta, bueno, Dorre Loizaga, Euskal Herrian, hemen Galdamesen dago kokatuta, enkarterrin, eta, bueno, Miguel de la Via fundatu zuen, lehen da bizi hasi zen hobi bat moduan, eta azken batean bihurtu da munduko bildumarik, Rolls-Royce munduko bildumarik handiena. Rolls-Royce 45 kotxe daude, eta bilduma osoan 75. Zein da bildumako autorik bereziena denetan? Bereziena Phantom 4 da, hauze atzean dagoena, merkataratu zituzten 17 kotxe. Munduan, eta hemen Espainian 4 daude. 3 frankorenak izan ziren, oraintxe bertan erregeak ditu, erabiltzen ditu, eta bueno, hemen bat dago eta hauze da. Erosi zuten Kubaiko emirrari. Zenbat diru balio dezakete hain mertze autok? Ezin dugu neurtu, ez da hori partikular batena da, eta ez du saltzen. Diru pila bat bintzat. Pila bat, bai. Honat, bizitari jaunitz etorriko da egunero, ez da? Bai, jende asko etortzen da mundu osotik. Bizita egiten dira astero, astelehenetik larun batero bizita prebiarekin edo, eta igandean 10:00-tatik 3:00 arte. Zema balio du, hau ikusteak? Nagusiak 7 euro, gero txikiak 4 urteraino doainik da. Aitortu behar dizueten naizela ni bereziki autozalea bino, honetxek atentzio eman dit eta haunitz gustatu zait. Sara, nahizu nerekin etorri hemen, buelta bat ematera? Galdamestik, Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.